Bueno, ba, iritsi da grabaketen azken eguna. Ikusi nahi duzu zer gertatu be? Egun hor, Euskal Herria! Azkiteko da! Ja. Bueno, diskutuko du berritan. Hoi da. Azken eguna! Azken eguna! Que muerto. Begira, goazeneko kamiseta eta alkandora. Aizu, ze kamiseta polita, ez da? Ze polita, Ibetx! Azken eguna, bagoaz, faltan botako dugu hau, oi. Kaixo! Azken eguna. Yeeey! Oso, balio! Kamara A, 11garrena 6, A1. Gora Nafarroa. Kamera A, 10, 18, A1. Kamera A, 5, 29, A1. Ole, leire txuk bukatu du. Oye, guzkia, te gana, Lorenzo. No. Morena, jarriko gea. Kamera A, 8, A1. Kamara B, 8/16, B1. Marka. Kamera B, 8/16, Z1. Marka. Bueno, hauek inarazten bai date, zer egin dut. Ba, hauxe. Amar. B1. Bukatuta, nizta. Gaur zukutu sariak eta dotore joan bara gana. Ze gaur ikasleak gugan. Janik eta Moskok orain bukatuko dute. Ikus dezagun. Venga ba, azken motorra! Kamara B, 11garrena 24, C1. Marka. Marka. Bukatu dugu ortengoz grabaketen denboraldi guztia. Kamara C. 6/25. J1. Marka. Hola, llegado.
Denak onera. Mi esker. Goxo tripa beteta, emozionatuta. Baina bueno, beste uda bat, Horren arte. Bueno, lagunok, ikusi duzuen bezala asko gozatu dugu azken egun hontan, orain zuei tokatzen zaizue disfrutatzea denboraldi berriarekin. Muxu bat! Horren arte, agur!